Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Lagunak, gaurko herri post-covid saio hau itxiko Xaloa Telebista Nafarroko iparraldera hurbildu da, eta baztanen gaude, nun? Elizondon, bertako arkatearekin eta bertze bizilagunekin eratu gara jakitiko zer nolako eragina izan duen pandemiak eta bide nabar herri ere zautuko dugu. Hori dena, gaurko herri post-covid saioan, baztango hirurua Elizondo. Oazen, izautu bertxu bertako kalea. Eta oraingoan, Elizondoko alkatea, Aitor Bazterrika, eskerrik asko gurekin egoiteatik. Zori? Konta iguzu pixkot, zu noiztik antzauden Elizondoko alkate bezala? Bueno, aurten urtarrilan herri alkate gabe gelditu zenetik, hor gintuen egun batzuk eginela pentsatzen herriari aportatu genezakela zerbait eta talde poli bat osatu genuen. Eta kostazitzaigun, ezkiren animatzen, baina azkenean animatu gara, eta ja orduz geroztik gaude, bai. Orduz geroztik. Oraingo herri saioa, da COVID-bi buruz edo post-COVID-ekoa. Zer nolako eragina izan du pandemiak Elizondoko herri hontan? Bueno, hemen bi atal azpimarratu izazkegu, alde batetik sozialki zer eragina izan duen eta ekonomikoki zer eragina izan duen, ez? Sozialki, dene dakigun bezala, bertze ingurutan bezala, Nafarro gobernutik agintzen zizkiguten neurriak betetzea bertzerik ez du izan. Eta hor, pena baten du, baina jende gazteak ezin izan du guk gure denboretan aprotxatzen ginen bezala, herriko bestetaz eta gozatu. Eta ez da urte bat baizik eta ja urte terdi eta bi udara dire. Orduan ja nik uste alderdi osatik nahiko nazkatua dagoela jendia, hemen gogoakin hemendik situazioetatik atratzeko ikusi besterik ez dago ez, hemen xertaketa egunetan jendia ze pozik atratzen ez, bere xertoakin da, ja. Dirudila horrekin bizitzena lasten direla. Bertzen modu batera bizi gaitezkela, eta orai erran dikuten bezala, mutxuko gabe espazio publikoetan egongo gaitezkela, aurrera pausoak aigara ematen urte guztian, eta nik uste dut, gander urtean izan gintuen batxe horiek gainditu ditugula ez, eta izan ziren ola horiek hasi garela urtean mantxoago, urtean zehar pausoak manez aitzinet, eta Mantxo eta ongi duaiela, ez da? Eta ongi duela, eta hori zen gutako importantea, beti aitzine gatia, ez? Bertzaldetik ikusten duzu igual jende adinekoa etxean egon barri izan duena, xartu dela. Azkenean etxean egotia ez da gona. Horrek ikarrizko eragina izan duela. Eta dela etxean, eta horretan somatzen duzu, jendia zuk egin duzuna zartu dela. Zartu da, eta jende honiz beldurrez bizi da. Eta beldur hori ez da bat ere ona. Eta hori osasunerako ez da ona. Beldur horrekin bizitzea, azkenean denek baitugu etxean edadeko jendiak,
arriskuan egon daitezkenak kutsatu ezkero, egunero biltzen da baten bat, baina ingurukoa denean orduan hartzen gara eritasun honek zertadainoko hori duen, ez? Garrantzia duen, eta ez dela tonteri bat egia. Ikusitu estatistikak eta ez dakit nungo herrian, 10 kutsadura. Hemen ez da batre, hemen ongi gaude, ez? Baina, derrepente, paun etxean tokatzen zaitzu, eta ez ditu, ostras, hau ez da broma, ez? Eta gazteak nola ikusi dituzu? Gazteak... Iaz, bestarik anetzen egin? Bai. Eta urten ere? Urtengo bestak ere hankaz gora eratuko bai. Gazteak izan duten portaera txapelak entzeko modukoa da. Dik ez zorionak gu zuen garaian ezkenuen igual hola aguantatiko inbertze. Eta bueno, orai hasi dira atratzen normala den bezala. Kristongoakin, txampaina botila atratzen den bezala, ziztu zien. Eta bueno, nik uste dut hau ere pasatiko dela moda, azken jendea lasaituko da, bai, hasta ja, behar nuen, ez? Denek behar dugu, atrata eta besta egin, eta lagunekin egon, elkarrekin bazkaldu, beldurrik gabe, bakizu, osea, musukoa paktu eta kendu iten haitu berrian, dena libre... Bakarra agurtzerakoan, gu gaude ohituratuak, besarkada bimuso ematera, eta orain okondua, eskua, ez dakigu zer nola jokatu, ez? Horrek, hori da. Guratsok ezin gustora besarkatu eta musukatu, ez da? Hori da gehien bat. Eta gero bertze sektorea, bueno, azkenean, gurasoak gaur egun eskola unitzetan gelak itxi dira, bakizu tokatzen zegula senarremaztei lan egitea etxez kanpo, unitzetan horrek ere eragina izaten du, ez? Beti bilatu behar duzu norbait, azken orduan norbait positibo mandulako, itxi dira gela, da situazio pixko kaotikoa, ez? Eta nahiko desagradablea. Hoi sozialki. Ekonomikoki, bueno, nik uste dut ostalaritzak hartu duela kolpe latza, gainera prensa guztian helburua izan dira lehenbiziko momentutik, bazirudien neurriak gogortu ala, hasten zirenean murrizten, batzen zuten ostalaritza itxi ez geroztik, hobetu du, ez? Horren, eta ostalaritzan hartu diren neurriak inoen hartu balin badire, hor, ez? Hartu dire, ez? Eta bizket, beraien helburua zen jendea zerratzea etxetik. Horren zeiten zen, jendea elkartzen zela etxetan, eta hoi hartu dire berandu. Eta horren erandu, venga, atratzaizte, eta terraza dutenak izan dute aukera gehiago, barnean lan egiten dutenak baino, eta horrek ere... Hemen Elizondon, bai badaudela ostatu batzuk edo? Bai. Badutenak kanpoan maila, eta horiek zuk eranduzun moduan, bai lanetiko aukera izan dute. Baina ez zutenek zer egin duzu eurekin? Ez zutenek eta aukera proposatu digutenei ere mantzai aukera bai. Azkenean badute azera bat beren lokaran aitzineko dian, mai betu batzeko aukera eman zaie, parkinek aparkatzeko kotxean dako kendu eta... Ezka azkenean lanak kentzia norbaiti aiz tristia da. Hori da, eta luze doaiela dena, ez dela egun batzeko azera, bezik eta hau ikarri luze doaiela. Eta alderdi hortatik nik uste dut eskuzabal jokatu duela alde batetik Baztango udalak eta Elizondoko herriak ere. Eta hor, gure aldetik man genezaken gauz bakarra zen hori ez, espazioa. Respetatu pixket, jendea ibiltzeko eta gurutzatzeko utzi espazio bat eta beste gainerako aprobetxatu. Hori da, zuek eman duzuela aukera lanetiko, ez geratzeko eben ostatuak itxileak edo ez, aukera eman duzuela lanetiko. Zer zerbitzu gehiago daukagu hemen Elizondon? Zer aurki genezake, biltzeetarenak edo? Elizondo da Baztango herria handiena, 3.000 biztanle inguru daude bertan, Baztango biztanlegoaren erditsua izan daiteke, eta hemen daude Bailarako zerbitzu gehienak. Zerbitzu gehienak diot, osasunetxea dago, zaharretxea dago, udaletxea dago, dendak hemen daude, okindegiak badaude, gasolindegiak badaude, hainbertze zerbitzu, hemen bizitzeko beharrezkoa direnak gehienak Elizondo ditugu. Eta landetxea uniz ere badago, horietan ere, klaro. Alokatzeko zeuskatenak gelak eta bai lanin dute, baina bertzik. Lanin dute, lanin dute, baina, horiei ere kostazitzeien erekitzia. Eta bertze gainerekoek, jendea unitzen dako, talde handien dako erekitz zaudenak, ezin izan dute lanek egin. Azkenean nork hartu behar du familia baten dako, 20 launen dako etxe bat, ezin da. Lertzen? Hori da. Eta, azkenean... Osasuna barkatu. Orain osasuna aipatu duzuna, osasun etxea, hemen egin dituzue
baztango edo txertaketak, ez da? Bai, Elizondo nintzen dire, bai. Nola bai, txertaketa kontua? Bueno, pues, nik uste dut egunetik unera hobe. Bai? Bai, azkenean egia da, lehenik hasi zirela txertatzen xarrenak, eta horrek xarrak ez dute gudun gaitasuna, ez ibiltzeko, ez itxoiteko, ez ordutegi aldetik, mobilidade aldetik. Orduen, xertaketa gaitzinen ganala, jende gazteagoa xertatzen nahi da, eta ordun eta gaitasun handiagoa eukitzen nahi da, baztango udala kasuntan kudeatzen duena, Bai. Elizondoko frontoian, ez? Azkenean jartu dute martxa, daude ekipo berdine, pixkako ite bolondresak eta bai, berdinek daude lanean, bakotxak badu garbi zein den beren rola, eta nik uste dut orain gure gaitasuna handitzen nahi dela, bertze lekuetan bezala. Azkenean, lehenago hartzen ziren, gaur xertatutugu bortzeun da, ze pila. Haunitzi ditu, Eta orain mila, eta erreixago. Nola daiteke hau? Gazteagoa heldu direlako, ordutegia errespetatzen dutelako, ez dutelako alako zailtasunik, eta azkenean ikasi dutelako ere, nola kudeatu, eta lanak berez ari dela erakusten nola egin. Lanak berak ari dela erakusten zer nola egin, ez? Bai, eta horrela, azkenean guri tokatu zaigu, eta konten ez, azkenean ikusten dugu luzera itxaropentsu, naizak dakigun kutsatzen segituko dugula, hau ez dela mendilekutuko, baina hospitalizazio maila horiek eta jautxiko direla nabarben, baldin eta azpalimeda zepa berri bat atratzen eta azpalimeda immunizetzen horako zerbait, ez? Hori da, bolondresari buruz hitz egiten ari garela, bai aritzatela hainbat lan egiten, ez da? Bai. Bueno, baztanen... Auzo lanetan edo... Baztanen orokorrean kultura handia dago batez ere herri txikitan auzolanak egiteko. Eta errexeagoa da herri txikitan auzolanak egitea herri handietan baino. Herri handietan jende handiz bizi gara, aniztasun handiagoa dago, bloketan bizi gara, eta ez dire igual herri txikitako beharrak ere, baizik eta bertze behar batzuk sortu daitezke herri hontan. Desberdinak. Bai, guk horri garrantzia handia ematen ginen, ikusik 2014an hemen gertatu zen, hemen gertatu ziren uholdeak eta gero jendeak ze parte hartze izan zuen, ikusten zen Elizondon gure kapazak inela lortzeko jende horren borondatea berriz erratzea kalera. Azkenean, auzolanak gara antolatzen, herriko auzo desberdinetan, baino auzokideekin egiten dugun auzolana dire. Betire gu egoten gara hor, herriko taldeko bat baino gehiago egoten gara beti, eta nik uste jendeek eskertzen dela, alde batetik, bereien auzoan egitea auzolana, baina horrek egiten duena da pixket elkartasuna ere bai, beren artean. Eta implikazioa. Eta implikazioa, ez? Tartia, gu herri honenako lanean egara, baina hau denendako onna da, beraz, zuk parte hartzen duzu hemen, eta gero, beti bezala, akitzen dugu mai inguruan, eta horrek, nire ustez, hitz importantia den, elkartasun hori egiten. Nik uste, garai honetan, jendeak hauniz eskertzen duela hori. Torri dire, induta auzona, ze txukun gelditu den hau ingurua, gurea da, guk gozatu behar dugu, guk disfrutatu behar dugu, eta espaloiak moldatzeko proiektuak ere baitugu, baztango udalatxeei esker, bai gara espaloiak garbitzen eta berek ordaintzen dizkiguten enpresaren bitartez konponketa lanak egiten, Nafar gobernuari emandako diru laguntza potente bat eskuratuko aukera izan dugu, eta gure helburua zen, Elizondoko espaloi batzuk moldatzea, zabaltzea, elbarriendako aukera izatea, herriko seguntze auzotatik, bederen espaloi bat edukitzea beraiek osasun etxeraino bateko. Horraino alietzeko, ez da? Hoixe, gutieneko zerbait. Jarriko gara? Bai. Bazen, jarri behar dugu, eta zeitu gara ditzeiten. Aitor, udako ekitaldirik edo prestatu duzu, zerbait? Bai, besten programan barne ezin izan dugunez deus antolatu, horren ordez, antolatu ditugula kirol ekitaldi batzuk, gara antolatzen, eta... Kirola aldetikan, zue baduzu, 3 frontoi hemen, ez? Elizondon? Bai. Gero baduzu, igerilekua? Baita ere. Futbol zelai ere bai? Eta denak martxan daude? Bai. Bakotxe baldintzekin, ez da? Oie dena bete barra diren eta nahiezkoa. Minon, denak idekita daude. Bai. Orduan, kirola egiteko modua baduzuela hemen? Bai, eta gero mendiz inguratua gaude, eta kirola egiten da inguruntan hainbertz. Eta gero, hauniz jendeek, azken handiuntan egiten du bizikleta. Mendi bizikletak, elektrikoak eta badao, kriston, afizienia. Eta bai, kirola pila bat egiten da eskualde honetan, bai. Baduzu
ibilbide bat edo egiteko, horrelako mendi, Bai, ba... Wikiloken badaude ibilbide batzuk, eta gero jendeak berak improvisatzea dituzten ibilbideak, ez? Eta nik uste dut improvisatze hortan, jendeak gaurten honitzen tortzen zaite, eta ezagutu dut ezakize bide, ze polita, ez? Azkenan ezagutzen ez dituzten leku horiek, ez? Eta gaina biziletuik ematen dutela aukera hori, ezta? Bai, bai. Ebakotxe jartzen du bere neurria, ba, nekatzeko neurri erratiko modun, ez? Bai. Eta gero kulturalki ere, aigara antolatzen ekitaldi bat abuztu bukaerarako. Bai. Eta bai, kontzertu bat ere badugu burutan, beti ere aforoakin eta eserlekuetan jendea lasai, ordutegi normaletan, eta... Arizkurinenea martxan dago? Martxan dago. Horko erakustaldiak edo erakusketak ere martxan daude, ezta? Hala da. Hor ere jendea ikusten da, gara orai bakizu garaionetan turismo pila bat etortzen dela inguruntara, mendi ingurura. Eta hortako baitu gure bai bertze alternatiba batzuk. Batik azkenean baztan lehenago zen, bakarrik Elizondo, Dolores Redondon arira, hor ibilbidetxo bat, Kanposantue eta gero haunitz jende gaten zen, baztan goizaldera, erratzuko Xorroxingo urria uzira eta Amaiurko herria bisitatzera. Bakigu iruritarra egaten dela India, Zigaurrera, Zigera, Berrota eta inguruiek ere haunitz maitituela, herri txumia tiki eta Poitek. Baina jende gehiena etortzen da herrire, Elizondora, ez? Bisita baztan klikatzen duzu eta Elizondo agertzen da. Bete-betean, ez da? Bete-betean tokatu zaigu eta orden. Elbeteko alkateakin batean, bere taldeakin batean, guk ere proposamen bat patu ginen mahai gainean. Hemen historikoki garrantzia handia baduen, baduen mina batzuk, Amezti inguru hortan. Urjauzi du izena berak paraje horrek. Eta hor hasi ginen pentsamentuekin, hoi erekie dago, badaude gauze arraspoitek, hor ibilbide bat egiten bali medugu, norabide bakarrekoa izan ziteken ibilbide bat, Elizondoko... Jendiez guruzteko, ez da? Jendiez gurutzatzeko, hoi da, Elizondoko plazatik atra berriz itultzen dena, eta ala egin nuen. Eta zenbat kilometro ditu? 7 kilometro pastuxe, bai. Edo zeinek egiteko modukoa edo nola? Bai. Edo behar da prestakuntza berezia edo nola? Behar dena da, ure, ez? Azkenean... Ura eraman, edateko. Bai. Azkenean horri ibilbide hortan ez da urik. Eta, kostumbreik ez duenak, sufritiko pixka gaixago, baina ez da 7 kilometro ditia ez talako astokeria. Poite, eta gero nola ez zen dena jarraian da, aiatzen zara puntu batera eta gelditu behar duzu, ez? Azkenean baduzu kargalekoa, gero baduzu kisolabe bat eta baduzu ur-jauzi bat. Udan, denedakigu ur-jauziak urik ez duela karriko, agortzen den ur-jauzi bat da. Gero hortik gaitzen dut, ikusi dugu leku eta arrasa proposa Elizondo eta Elbeteko argazki poibetetartzeko eta kriston bistak ditu, almandotzik hasite ikusten da dena aintzialdeko baserritaraino, handik jarraituz, horri izango zen aldapa goiti akitzen den lekue, hasiko ginen beiti. Gainbehera hasiko ginen. Eta hor ikusi ditzazkegu baritazko bi leze zulo. Bertara sartu daiteke, frontalakin, prestatu ditugu gauzolanean ere, hor harriekin eta jendeak ez bustitzeko zangoak eta... Nahiko eroso izan dadin. Eroso izan dadin, señalizazioare hor auzolanean itekoa da, oiniken akitzuko dugu. Horretan nahi izatela, ez da? Horretan nahi gara, bai. Hasi ginen fuerte, hor garbitu bartzelako dira. Gauz pila bat izan dituzu egin beharrak, ez da? Ingintuen atsedenaldirako banku batzuk, zenbait gauza dena txukundu, jendea garratzeko argazkik etala. Eta hon nola baita ere, herri txiki bagarenez, prentsara filtratu zen. Eta prentsa hasi zen segiduan, hasi ziren rede sozialak, jendea bertako jendea hasi zen, aizata auzolana hasi zen tortzen guztera. Eta torri zizigun hasi zaindu. Eta zaindu inbertzein detorri zen, eta gantzakuten. Hemen, nun da ibilbide hori, eta ezkinuen markatu. Tarrapataka markatu ginen, Wikilogen zilintzatu ginen, bai bastan.comei esker, gero guk ja Elizondoko herria bezala ere zintzilikatu dugu. Facebooken ere bai. Goitzen dituzu gauzak, ez da? Bai, Elizondo herrian. Gero hemengo landetxe batek ere hauniz lagundu daku hortan, hasierako Wikiloka berak egin ziguten. Eta denen artean, azkenean horrek Elizondo eta Elbetekoen artean badugu kriston elkartasun ere bai. Eta herrera ona. Bai, eta arrasun jartzen du ez, azkenean. Zer majo, ze ongi. Bai,
ondoan bizi gara, eta kriston relazioa indugu horrekin eta orain lehenbizko fasea izan zen auzolana tope, eta bigarren fasea izan da pixket dokumentazia, ez? Elizondoko herritar batek ere lagundu daku Registro Generaletik, Nafarroko Registro Generaletik, informazio diren atetzen, ez? 1837 urtetik hasten den historia bat da, mendeunen, itzineko mendean hasiera dino aguantatu zuena, eta hor gabiltze pixket. Hori dena ateri naizikan eta erakusteko lan horretan, ez da? Bai. Eta gero nik uste dut, bertakoak garenok ez dugule eskertzen zer dugun ingununtan, eta kanpoko jendeak edozein txikikeriagatik etortzen dela. Erakartzen diola. Zuk uste bertakok ez dugula eskertzen? Azkenean, hor, ibilbide hortan proposatu dugu, bazegoelako tartea handi bat deus gabe, ez? Deus gabe, gure ustetan, ez? Baina hor badago, bertako arizi bat, bertakoak aritze dire, trasmotxoak, sasoian daude, espazio xelaia da, garbia, naturala, eta horrek ziur nago, eta hoi proposatu dugunetik, jende horitzek eran dugu, ze politaren ariztio, ez? Igual, etxera bueltan, kusten duzu, idatze meta bat. Edo belarmetak. Bai, gaur egun belarmetak ez dire hainen erraiz ikusteak. Eta kusten duzuelako zerbait, eta zuretako normala direnak, jendeai txokatzen dira. Hau zer da? Edo gaztain zar bat, ez? 200 urteko gaztain bat, ez? Eta kusten kanpoko jendea denak kargaztiek atratzen, eta zuretako da normala. Ja, bai, ikusten ditugu eta iruditzen zukeran duzuna normala. Txarrena da hori, ez oizkoa den hori, iruditzia normala dela. Hori da, ez konturatzea, gauz on horiek eta gauz ikarri polita diren horiek, iruditzia normala direla. Ez hori da, pixko pena bezala, eh? Bai. Eta hori pixket, hoi ez, eta auzolan eta solasean nahi garela, pues, bueno, erran dugu ja, eta ez gara espertuko arratetik ez, azkenean, hau jendean laguntzaz, gure idea izan tare, jendean laguntzek ez parime dago, hau ez da itzen interratzen. Orduan, pues, ez dugu, atzen du behar erratia eskerrak ematea auzolanetan parte hartu duten jende guzti horiei, parte hartzen nahi diren jende hauei ere, azkenean lan desberdinetan herriendako lanean nahi diren guztiendako, gure eskerronak, Elizondarrei ere, dudik gabe, gure eskerrona zatik jendea COVID garaian nik uste dut arras arduratsu jokatu duela eskualde honetan. Zeinen ongi portatu diren, ez da? Bai. Heldu naiz gazte, denak? Bai. Eta gero ere bolondrez moduan nola ibili diren. Bai. Eta hori dena eskertzeko dela, ze polita, Aitor. Zuri eskerra baitere, eman. Bai, ziar. Gurekin egotiko tarte bat hartu duzulako. Bai. Eta munduko zorteriko berena. Eskerrik asko. Bai? Bai. Zuei, segituko dugu zer erran, segituko dugu Elizondoko herria ezagutzen. Bale, ba. Bueno, zaindu. Mila esker, gero arte. Javier, egunon. Hombre, Iziar, egunon. Hementzat espero. Bai, zer moduz. Aitzen, zer bai, ongi zara. Bai, ongi. Baituzu 5 minuto nahi. Bai, nola ez. Bai. Jarri. Eskerrik asko. Ez da deus. Beno, eta oraingo honetan nire alboan Javier Garde, Elizondoko gaztia, ezta? Eta mendi ostatua eta intza ostatuko nagusia zara, ezta? Hala da, bai. Eskerrik asko gaunitz, gurekin egoteatik. Esker mil zuei. Konta guzu pixko bat zer nolako eragina izan duen pandemia egoerak zuen ostalaritza mundu honetan? Bueno, nik uste denendako bezala izan den gauza berri bat, gauza berri eta gero ez jakin egunetik egunera zer pasatuko denez, azkenean berri desberdinak egunero, jende kutsatu gehiago, gaixo gehiago, eta orden egunetik egunera gauzak aldatzen gaten direnez, nolabaiteko egoera raro bat. Raro eta azkenean denborakin luze joaten nahi den. Ez jakintasun horrek ere, ez dakizu nola jokatu behar duzun, noiz arte geratu behar duzuen itxileak, zeren eta itxite ondo zate egin bat denbora, ez da? Bai, azkenean urte bat eta 3-4 hilabete gaten dugu pandemia honekin, ganen martxotik. Eta tartean, bai, 3-4 aldiz etxidakute, etxi totala edo bakarrik terrazak utziz eta barruko aldeak etxek, orden, nolabaiteko aizten eran duten bezala zaila, ez? Jakitia gaurtik biharrera zer pastu behar den, zeren guk ezin dugu gure lanakin, nolabait, aste bat edo 2 asteko planikin.
Zeren ez dakigu gaurtik heldu den astera edo bi astetara Ze gertatuko ote ze den. gertatuko den. Zerenta, ostatu bai dire, mendi eta intza, baina zuek hemen ere ematen dituzue bazkariak, afariak, bokatak denetatik ez da. Bai, gu erditan ematen dugu eguneko menua, Bai. eta gero gauetan ematen dugu afaltzeko razioak, plater kombinatuak, ensaladak. Eta hortan baino zailago igual izan da bazkarietako ordenez, azkenean ez dakigu interiorrak erekik egongo diren edo etxiek, ez dakigu mai kopuruek zenbatekoak izango diren, eta suertatu zaiko adibidez jaunartzeekin, Ja. bazkari familiarrekin, eta ez jakinki adibidez hilabete bateko epian edo 15 eguneko epian berian, Claro. erreserbatzeko aukerik izango duten, Hori zeren da. ez dakigu nola egongo garen egun hortan. Bai, hori da, lehen erran duguna, ez? Ez jakintasuna horrek ematen du horrelako ezin bizi punto bat, ez? Zen, ezakizu nola jokatu behar duzun, batekin, betzekin, erreserbak ezin egin. Laniteko orduen zaila edo ohitu eginenetik arras diferentia. Arras diferentia. Bai. Bi ostatuak, mendi ostatu eta intza ostatuak zuriak dire. Nion baitere lur diskotekan ere zeo zer badoko ez ezta? Bai, bueno, 3-4 urtera ematen dituen pandemia aurretik diskotekako gestio lanak iten. Bai. Eta hoi bai, pasaden martxotik urte eta gehiagoia etxe Itxia. dagoela, eguneko egunean Hori da. itxie. Eta bueno, ez dakigu noiz arte, bai egie da egun hauetan, aste honetan mugitu dela zerbait gaueko martxan arteko notizia punto bat. Zerbait entzun dela, baina guainik ez Eta, ziur eta nola bueno, den, pues, esperoan, eta esperantzakin ez gatia itxidurau arras luze. Azkenean nola baitere txertaketak aurrera badazi, ja badugu 40-49 urte artekoen data patue, eta bueno, pues, objektibo horrekin esperantzan epe motxean berriz ere atiak ereki, eta jendia dantzan aitzeko aukera izatea. Hori da. Txertoak hasi direla eta orain aipatzen duzula, somatu duzu horrelako aldaketa edo jende gehiago hurbiltzen ari da ostatura, bazkaltzera, zeo zer hartzera, nola ikusten duzu? Bai, nik uste azkenean aldaketa punto handi bena baritu zen maiatzan 9 toke de queda oikendu zutelaik, gero komunitateak elkarren artean ereki zirelaik ez, hor nabaritu zen kanpoko jendia sartzen hasi zela. Egie da, punto positibo handia izen dela, kanpoko jendea tortzeko aukera izatea. Hau leku turistikoa da, ez da? Bai, ez dugu atzendu barre gaur egun turismoak duen garrantzie, eta bueno, ez turismoa bakarrik, azkenean bertako jende haunitz kanpoan bizi denak, ez du aukerik itzen hurbiltzeko hilabete guzti hauetan zehar. Eta baina baritu de adibidez, ni ostalari bezala, ostalaritza mailan, eta baita komertzio mailan ere nabaritu da. Claro, zuzera, merkatari elkarteko, errarengo nuke ardureduna, bai, momentu honetan, pixket, lantalde bat dugu, eta paperak pixket banatzen dugu denen artean, eta neri tokatu zitaiten arduradun lan hori edo, bai? Eta, baina egia da, ez dela bakarrik nire lana denen arteko lan bada, eta izion solasean nintzen bezala, horrek nik uste eragin handia izen duen azkenean komertzio eta ostalaritza eta zerbitzu guztietan ez, kanpoko jendean harrera hoi. Eta horren harira ere bai, adibidez, ostalaritza etxe kontziak nik uste bai induen herrien nolabait ere hilago egotia. Eta orai, pues, azkeneko hilabete hontan, azkeneko aste hauetan, errandugun bezala, txertaketak aintzinez ganduten prozedura hortan, eta nik uste nahiko abudo badazile hortan, baina baritu da salto positibo kozkorra. Bai, azkenean hori da, zenbat eta jende gehiago muitu, orduan da herria biziago kontzen da. Bai, azkenean bertako ekonomia gero eta gehiago mugitzen da, eta azkenean, bertan gelditzen den diru hoi, bertan gehiago mugitzen da. Hori da. Eta hortan nik uste baietz azken hilabete hontan indugun salto koizkorra. Eta esperantzakin hemendik hilabete bat, bilabetetara, ja, bueno. Obera joatea, ez da? Pixkanaka. Bai. Izan dituzu horrelako arazoak segurtasun neurriak eta mantentzeko edo nola? Nik errango nuke dena izan dela zaila, ez? Zerbitzuak, komertzioak, ostalaritza dena izan dela zaila, baina bai ausartuko nintzen erratera eta ez neria delako, baina guria izan dela nik uste, izan dela edo dela
zailenetako bat. Azkenean komertzio batean atean patzen duzu aforoa eta denek errespetatzen dugu. Bai. Lauko aforoa balime da eta denda barren lau balime daude, kanpoan gelditzen zara. Baina gurean ez da errespetatzen. Azkenean badakizu alkola tarteko eta ez da erresa mantenitzia. Lauko mailak, jendeak jarrita kontsumitzia. Azkenean batez ere eguna aintzinet daien ala ez da erresa izan. Ez da erresa izan, baina bueno, nolabait ere pasatzen nahi da eta... Hori da, sumatzen duzu ere, jendia bat bat izan dela, konprometzen ez dena, Jon Bertze gaineko guzi, bai hartzen dutela konpromiso hori eta badakitela. Bai, erramara, konsumitu eta, ez dagoela horrelako arazora unitzikan, ez da? Ez diogu etiketa negatibo iden ipatu bar. Hori da, bat batek, bai, beti arazon bat eman du. Jende unitzeko, lana arrazon gindu eta nik uste eskertzekoa den. Eta haunitzetan ez ni gazte naizelako, baino etiketa jende gaztea aipatzen zaio, baino erramara dut jende gazteak ongi portatu dela, eta nik uste azkenean adin horrekin nahiko meritu dela. Bai, zeren eta urte horiek ere denandako pasatzen dire, minon gazte denbora. Bai. Zaila denendako. Adin handikoen dako azkenean bakarrik ordoniz pastutu uztelako, gaztien dako, baina ez diogu bakarrik gaizkin dako kulpa nik uste jende gazte bota bar, zeren niri pasaitzen zait nire terrazan, jende helduekin desordena. Arazoi gehiago, momentu hortan edo momentu puntual hortan helduekin gazteekin mentzen, ezta? Denekin izan da arazoi. Ez diogu patu bar... Etiketa gaztikeri bakarrik, ezta? Eta kulpa guzti gazti bota bar. Orduan azkenin ikusten dugu pixkote egoera moldatzen ari dela, ezta? Javier, eta badirudila txertukin eta jendia, ezakit arnaz pixko hartzen ari dela edo, ezta? Bai, nik uste arnaza hartzen nahi garen eta gero eta gehiago, izan dire denbora estuagokoak. Eta, alde hortatik arras konteen ez, eta konteen azkenean txertua hartzera animatu den jende guztiei. Zeren txertuaz ukatu izan da jendia, eta denek berdina inbaginuen pasaden martxan bezala egongo ginen, den itxita. Hori da. Kutsadurak gango ziren goiti, eta lortuko ginuen zen, orain dela urte terdi bezala egotia. Hori da. Orden nik uste eskertu jende horrei denai, txertu hartzeko animatu direla eta bolondresak izan direla, eta nik uste horrei esker gure ekonomia segitzeko aukera dugula. Aizu Javier, eskerrik asko honitz gurekin egoteagatik, ea lurko diskoteka noiz posible den idekitzea eta lanin segitzen alduzuen, eta mendi eta intza ostatuak segi dezatela, otordu onak ematen, eta zuri munduko zorteriko behenena. Esker mil ezoi aukera gu emateagatik, eta ongi segizuk ere. Eskerrik asko honitz. Gu segituko dugu Elizondoko bazterrak eta ezagutzen. Eskerrik asko. Zuei. Eta oraingoan Bertze baztandarra bat, Gorka Laurnaga. Eskerrik asko honitz gurekin egoteagatik. Esker zuei. Zu Baztango Gazte Asanbladako kidea edo zara, ezta? Bai. Kontatu favorez pixko bat noiztikan zaudeten asanblada horretan eta zer egiten duzu zehazki? Gazte Asanblada, Baztango Gazte Asanblada azkeneko hau sortu zen 2019an, baina hori izaten dire olatuak bezala, ez? Hemen badago gaztetxe bat, beraz, X denboraka agertzen dira Gazte Asanbladak eta gero desagertzen dira. Orden azkeneko hau sortu zen 2019an. Ziren urte batzuk etzagola deus Gazte Asanbladan, eta orden gazte batzuk elkartu ziren, eta arrantzuten, hemen hasi beharko da mugitzen afera. Deitu zuten bilera ireki bat, bilera zabal bat, horri ziren 30-etik 20 persona, edo 50, nahi zongi oroitzen. Zeren eta hemen Elizondun gazte pila bat batzate, ez da? Bai, gaztean dana bat bagara, baina ez da egun non sartzen diren. Karo, guk usten genuena momentu hortan hain zuzen da, ez genituela ikusten gazteak. Karo, bakoitza sartua bere zuloan, bere bajeran, edo ostatuan edo, eta etzagon gazte bizi gehiagirik. Hasten zen, justo urte horietan pixket mugimendu gehiago. Eta, horren arira, atrazen lehenbiziko bilera hoi, eta hortik hartu genuen,
astero bilerak egiteko Afera bat edo, bai. dinamika hoixen. Hasieran, bai. lehenbizko egunetan hoixen, izan zen nahiko komplikatua, beti hasierak dire zailak, pasten duzulako denbora handiz, saiatzen definitzen zer zaren, eta non dauden marra gorriak eta historia horiek, etapa hori pixke gainditu genuen, eta ora ja hartu dugu Ja bideratuta dago bideratu dena, gara, ezta? bai, pixke. Eta zuen oinarria edo zein da, zer nahi duzu lortu, zein da zuen helburua? Gazte asanblada hauetan edo gazte toki hauetan erratiko moduen, zein da zuen helburua? Hor errango nuke, azpiko helburuak bi dire nagusiki, bat, gaztetxea, hemen Baztanen Elizondon zehazki badugu gaztetxe bat, uste dut 2002an edo lortu zena, bertako gazteen, orduko gazteen insistentziarekin, eta orden badugu lokaloi, eta lokaloi kudeatu behar da, zaindu behar da, eta txukun mantendu, ez? Orden gure helburuetako bat zen, gaztetxea kudeatzea eta mantentzea. Gainera, egin dela gutxi dena berritu duzu edo pintatu egin Hoixen duzu, eta bera, bai. Duela, hoia hasi ginen 2019an pixket, bizi berritze prozesu batekin, eta egin genituen barnetik gaztetxea pintatu, itxura aldaketa bat eman egin, nahiko gure sensazioa zen, nahiko iluna zela gaztetxea, eta orden nahi genion bertze itxura bat eman, zer berritu, ez da? Hoixen, aurpegi bat eman. Bai. Eta horra hasi ginen, prozesu horrekin. Orain, pendiente daude, bai barneko mural bat egitea, zeren kendu genuen orduko mural historikoa, eta orai hor pendiente dago bertze zerbait egitea, eta baitere kanpoko fatxadan zahar berritze bat egitea. Lan horiek egitea da, ez da? Hoixen eta bera. Eta, hoixen da fera, hasi ginen prozesu guztiunekin, eta gaur egun badugu dinamika hoi, astero gelditzen garenak, eta gure helburuak gaztetxea mantentzea eta bertzea zen gazteriaren aktibazioa, horretan diar dugu, ez? Guk ikusi genuena zen gaur egun baden arazo nagusietako bat gazterian eta orokorrean jendartean da desaktibazioa, jendeak ez duela kontzientzia gehiegi arazoengan, ez? Nahiko errex egiten dugu paso eta gaude gure sare sozialetan, gaude TikToken ez dakit zer, edo ostatuan, eta ez dago kezka bat arazo komunak diren arazoekiko, ez? Adibidez, orain baditu ze horrelako arazoak edo zuek aizatzena pixkot ezagen horran jendia sentsibilizatzen edo, ez da? Hoixen eta bera. Momentu batean erabaki genuen gazte asanbladan hartzea bi borroka estrategiko, edo bi borroka guretzat nagusi, zentralak direnak. Bat da, etxe bizitzaren arazoa, Baztanen badugu etxe bizitzarekin arazo bat kristonekoa, eta gazteak ezin dire alokairuan sartu. Badugu etxe huts eta bigarren etxe bizitza pile bat, baina gazteak ezin dire alokairuan sartu. Batetik edo arras garestiak direlako, edo bertzetik eta batez ere ez dagolako eskaintzarik. Ez dago non sartu. Eta hoi da borroketako bat, etxe bizitzarena, eta bertzea erabaki genuen aroztegiako afera izatea. Hau dena, orain sortu den iskanbila guzti hau baino lehen, guk hausnarketa batean, barne hausnarketa batean, pentsatu genuen aroztegiaren borroka zentrala dela Baztanendako, ez? Da, gure ustez modelo zaharkitu bat inposatzea Baztandarrei, ez da demokratikoa, ez da ekologikoa, erabat kapitalista da, eta hitz gutxitan da gutxi batzuen sakelak betetzeko modu bat edo, proiektu bat, baino ez Baztandarren intereserako, ez? Ez dela interes orokorro bat, egiezi baizik eta batzuendako gutxa, ez da? Halaxen da. Eta guk usten genuena da, aroztegiako proiektu horrek alde batetik eraldatuko lukeela edo eraldatuko duela, baldin eta egiten bada, Baztango soziodemografia osoa, eta bertzetik konsideratzen genuen borroka nahiko interesgarria dela guretako ere. Zertaz, delako borroka bat zeinetan egiten alditugun gauza handit, guk gazte bezala parte hartzen aldugu, da borroka bat nahiko transversala, ukitzen du bai hizkuntza, bai ekologismoa, bai kapitalismoa, etxe bizitzaren arazoa, ez ukitzen ditu esparru handitz, eta hortaz erabaki genuen izatea gure borroka nagusi horietako bat. Gorka,
erraiten dugu, edo, bueno, orain dugun saio hau, herri post-Covid saioa da. Eta zer nolako eragina izan du, pandemia honek zuen borroka horretan, edo sumatu duzu horrelako eragina? Bai, hor izan zen, erramezala guasi ginen 2019an, eta hor izan genuen, nire ustez, kriston dinamika, gazte asanbladan, gaztetxea erramezala zahar berritu genuen, erekitzen genuen, bestak egiteko, kontzertuak emateko... Fuerte hasi zentela, bai, fuerte hasi ginen, beti hasierak fuerteak dire. Batzen genituen aurrendako pelikulak eta denetik, ez? Baina, karo, COVID-arekin, COVID-ak jo digu guri nahiko fuerte, zeren, karo, gu elkartzeko esparrua gaztetxea da, baina ezin garen ez gaztetxean egon, ez duzuen leku bat? Galdu genuen gure sozializazio espazio hori. Bai. Eta hor gelditu ziren pixket gure dinamikak. Orduen hasi ginen, guti goiti behiti, nola da, sare sozialen bidez, sare sozialetan eta sartuta zaudete? Bai, horietan ere bai, hoixen. Bai, erran nahi nuen, ez dakit nola diren streamingeko plataforma hauen bidez hasi ginen elkartzen, baina, bueno, beti bilera horiek ez dira improduktiboak, hoixen. Eta horri izan genuen nahiko beherakada, aroztegiako aferak estanda egin zuenean berriz aktibatu gara pixket eta elkartu gara, eta orain ja COVID neurriak hasi direla lausotzen, hasi gara berriz elkartzen eta elkar ikusten. Zein dire orain zuen proiektu nagusiak edo zein duzu helburu nagusiak elkarte moduan? Hor, lehenik eta behin guk, nahi dugu hausnarketa bat ematen, aroztegiaren borroka hainbatean bideratu delako aroztak herri ekimenera, eta guk ere parte hartzen dugun ez hor, maila individualean, ez dugu ikusten ere gazte asanbladaren eskumena izan beharko lukeenik borroka horiez. Eta orduan gure borroka nagusi horietako bat desbideratu dugu, ez? Zorionez, jendean dana bat dagolako hortan. Orden, guri gelditzen zaigun orai borroka nagusietako bat da etxe bizitzarena, eta bertzetik, erramezala dire borroka nagusiak eta gero badire borroka txiki pile bat, ez? Agertzen direnak egunetik egunera, adibide tonto bat emateko, liburutegiarekin badire kezkak, batzutan ez dela erekitzen nahiko genuen bezain bertze, edo ordutegiak ez direla nahiko genituenak, eta bueno... Hori da, implikatzen zatela gauz piletan, ez da? Bai, saiatzen gara. Hori da, eta gero ere emakumearen parte hartze horire kontuan hartzen duzuela hitz honitz? Bai. Gu nik uste harro baldin bagaude zerbaitetaz asanblada berri honetan da gure barne dinamika. Nik uste dut zaintzen garela onditz elkar, eraten dugu handitz feminismotik, gazte asanblada honetan gehiengoa uste dut emakumeak direla eta sumatzen da. Sumatzen da parte hartzean, ikuspuntu desberdina edo? Ikuspuntu desberdinak, sumatzen dire bertze sentsibilidade bat, gehiagoa itzen garela, parte hartzailegoa eta horizontalagoa dela, eta gauza guzti horietan, ez? Batzen dut, hau da anekdota bat, baina nire ustez interesgarria da. Guk 2019an hasi genituen bestak antolatzen gaztetxean, gaztetxean egon da ohitura handitz erretzeko barnean, ez? Ezin da egin, baina beti egon da ohitura handitz. Orduan gu gazte asanblada bezala, erabaki genuen horrekin akitzea. Zertaz, honek baduena fondoan da, zaintzaren historio bat, ez? Jende seguraskian dana bat ez da tortzen gaztetxera besta horietan edo gelditzen da etxean, inkluso, ezin delako sartu erretzen dauden esparru batean, ez? Adibidez, baitolako biriketako arazoak, ez? Orduan, gure ustez, zaintza afera bat zen ez erretzearena eta saiatu ginen horrekin aurreiten. Zaila izan zen, ez zauten kasu handitzik egin, jendek hartu zen pixket broma bezala, baina nire ustez da anekdota bat azaltzeko zein den pixket gure perspektiba eta gure nahia. Bai, zuek nahi duzula, alegia denon parte izan dadin, ez? Zer denok parte hartzeko modu bat edo ez bakarra batzuek eta eurek zer inposatzen duten, baizik eta denon leku bat izatea, ez da? Gazte leku bat izan dadin. Hor da oreka bat. Gu egin genuen lehenbiziko 0. asanblada horretan, galdetu geniolik gazteriari,
nola ikusten zuten aurreko asanbladak, hor agertu zen sintoma nagusia izan zen, ikusten zutela arron kobazulo bat bezala, ez? Batzuen txiringitoa balitz bezala, eta jendeatzen sentitzen komodo hurbiltzeko. Orduan guk pentsatu genuen, hor behartzela aldaketa bat eman, eta izatea ise inklusiboago, ez? Baino oreka bat behar du, zeren marra gorri batzuk behar dituzu patu, ez? Eta guk erabaki genuen marra gorri horiek izatea adibidez feminismoa, ekologismoa, antikapitalismoa, euskeraz jardutea eta bar. Orduan, hor behar dituzu marra gorri batzuk patu, ez? Jarri eta horretik aurrera, jarri jazen nolako pausuak eman barra diren, ezta? Hoixenta bera. Zein da zuek faltan botada izan duzuen, ez dakit, edo laguntza, edo zein izan doa galera gehien asumatu duzuena, edo pandemia egoera honetan? Pandemia egoeran, segurazki ere gaztetxe bezala, espazio bezala, zen espazioak egiten dute elkarrekin egotea, eta kontaktu hortan ateratzen dire gauzak, solasten duzu, kezka berriak, eta hoi izan da guretako galera handiena. Ez izaten esparru hoi, gure dinamika jaitsi da handiz. Orain ja ikusten duzu hasi dela, dinamika hori, pixkot? Orain hasi gara pixket berez martxa hartzen, baino segurazki ere bertze tempus edo erritmo batekin. Lehen egiten dituen astero bilerak, baina igual orain konturatzen gara parte hartzea, kolektiboetan egiten den parte hartzea gaur egun dago arron banatua, ez? Eta baduzu Aroztegia, baduzu Erdiz, baduzu talde feminista, baduzu Ernai, baduzu GKS eta bar, ez? Badira talde handiz. Badire talde handiz, orduen jendea ezin da implikatu eguneko egun gazte asanbladan. Eta horrek egin zuen guk hartzea pixket erritmoa mantxotzeko erabaki hori. Bai. Orduan, lehen astero egiten zenuten bilera hori, edo bilketa hori, orain egiten duzu ja, bi astetik. Bi asteka, hoxen. Borka, eskerrik asko baunitz, zure atzealpenengatik, ikarri interesgarri iduitu zitzu, orduan, zorte hon, ongi izan eta zaitu, bai? Bueno, mil esker handiz zuei. Urrengor arte, venga, aio. Lagunak, Elizondon egindako irriz-herri post-covid saio hau hemen bukatuko dugu. Egoera honengatik bidean geratu direnei eta gaizki pasatzen ari direnei nola ez desarte handi bat, eta denoi ongi izan, zaindu, eta berriz ere egonen gara bertze irriz-herri saio batekin, bertze herri bat ezagutzeko nahian, izan untza eta bizi. Eskerrik asko denoi. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.